Uraren erabilera anitza da. Gure baratzak ureztatzeko erabiltzen dugu. Energia sortzeko, industria prozesuetarako, aisialdirako. Baina kontsumorik handiena guk herritarrok egiten dugu. Urtean, 350 hektometro kubiko erabiltzen ditugu. Ur asko, hektometro kubiko bakoitza 1000 milioi litro direla kontutan hartzen badugu. Pixkanaka, ikasi dugu ura nola hartu eta gaur egun legediak ere arautzen du zenbat har dezakegun. Emari ekologikoaren ituna da horretarako tresna. Zer da emari ekologikoa? Ibaien transizioko uren edo estuarioen egoera ona ahalbidetuko duen emaria. Arrainen eta herriberako landarediaren egoera ona bermatuko duena. Ur hornidura, emari ekologikoarekin uztartzea da beraz gakoa. Horretarako, hiri zikloa profesionaltasunez kudeatu behar da. Eraginkorrak izan behar dugu. Konsumo guztiaren 73% herritarron beharrak asetzeko dela kontutan hartuz, gure esku ere badago ur guneen egoera osasuntsua ahalbidetzea.